Kerman, presidente. Haupa, Kerman, zer zabiltza? Zirkular bat idazten ari naiz. Zirkular bat, zer da hori? Gutun bat, bizilagunentzat. Baina zure etzeko presidente altzara? Ez, nire etxean erregea naiz. Baina bizilagun elkartean bai. Presidentea naiz. Baina pisua amarena da. Ez altzaio amari egokitzen presidente izatea. Bai, amari egokitu zaio presidente izatea. Baina amak Izeba Karmenek eta hirurok hiruko bat osatzea erabaki dugu. Ia, zertarako da idazten ari zaren eskutitza? Bizilagun elkarteko arautegi berria azaltzeko. Amak bilera antolatu nahi zuen, baina ni ez naiz iritzi berekoa. Gutuna bidali eta kitxo. Tira, Kerman, bizilagunek beren iritzia eman beharko dute, eta gehiengo batek zuen arauak onartu beharko ditu. Nik ere hala uste nuen, baina ez da beharrezkoa. Presidenteak oniritzia ematen badu nahikoa. Kerman, ez dakit oso ondo jokatzen ari zarenen. Maite, hala dirudi, baina gehiengoaren onerako ari gara. Zerbaitengatik hautatu gaituzte, presidente? Kerman, txandaka izaten da hori. Maite, inbidiak erreta zaude. Ez nahaztu, baina eta baino, ez baitute esan nahi bera. Beraz, nik hori uste nuen, baina ez da beharrezkoa. Edota, hala dirudi, baina denon onerako ari gara, esango dugu. Nik hori uste nuen, baino ez da beharrezkoa. Eta, hala dirudi, baino denon onerako ari gara ordea, baztertu egingo ditugu. Ia, tira, nolako arauak egin dituzue erakinerako? Krisiaren aurkako neurriak dira, Maite. Gure bizilagunak energia xahutzera ohitutak daude. Baina akabo. Eta zer pentsatu duzue energia aurrezteko? Entzun, debekatuta dago hemendik aurrera neguko hiletan leihoak zabaltzea. Zergatik? Hainbat bizilagunek leihoak irekitak edukitzen dituzte orduak eta orduak. Eta sekulako hotza sartzen da eraikinean. Baina etxeko airea berriztatu beharko dute, eta haien eskubidea dute leihoa zabaltzeko. Baina gero berogailuak piztutak edukitzen dituzte etengabe. Eta ez da ganora, hori ere debekatuta. Hotzez akabatuko dituzue bizilagunak. Ez ba, igogailua erabiltzea ere debekatu egingo dugu eta eskailerak igotzera behartutak egongo dira. Horrela, berotutak helduko dira etxera. Baina adineko pertsonentzat, ezin diezue igogailuak kendu? Ez, adinekoei ez diegu kenduko, baina igogailua partekatzera behartutak egongo dira. Igogailua partekatu. Igogailuan 6 lagun sartzen dira. Babarruan 6 lagun egon arte, igogailua geldi. Ez du xamar joago dira, baina... Gogoan izan, ta duten partizipioak aldagaitzak direla. Horren bestez, bizilagunek leihoak irekitak dituzte, edota eskailerak igotzera behartutak daude okerrak dira. Horien lekuan, hobe dugu, bizilagunek leihoak irekita dituzte, eta eskailerak igotzera behartuta daude esan. Barkatuko didazu, Kerman, baina ez dut uste bizilagunek neurri hauek onartuko dituztenik. Behar bada, baina guk dugu azken hitza. Arazoa da bizilagunak ez daudela kontzientziatuta. Kerman, oso arraro da bizilagun elkarte baten horrelako neurriak ezartzea. Onar ezazu. Baliteke, baina neurri hauek justifikatuta daude erabat. Beraz hemendik aurrera, gure etxean, leihoak itxita, berogailuak itzalita eta bizilagunak igogailuan pilatuta. Gainera, Kerman, ez dut uste horrela diru asko aurreztuko duzunik. Barkatu, Maite, baina gai honetan ez zaude oso jantzita. Neurriekin ez dugu dirurik aurreztuko. Isunekin baizik? Isunekin. Bai ba, bizilagunen batek berogailuak piztuta dauzkala? Isuna. Beste bati leihoak itxita uztea ahaztu zaiola? Isuna. Eta nor kontrolatuko du hori?
Maite, nire ama eta Izeba Carmen erretiratuta daude, libre dute egun osoa bizilagunak kontrolatzeko. Interfonoa ere akabo. Etxean energia aurrezteko neurri bila topatu dugu gaur gure Kerman. Lehenengo eta behin esan dizuegu baina eta baino formek ez dutela esan nahi bera. Hala, nik hori usten nuen baina ez da beharrezkoa esango dugu. Nik hori usten nuen baino ez da beharrezkoa eta tankerakoak baztertu egingo ditugu. Bestalde, ta duten partizipioak aldagaitzak direla gogorarazi dizuegu. Hala, ama eta Izeba Carmen erretiratutak daude eta tankerakoak txartzat emango ditugu. Horien lekuan, egokiagoak dira, ama eta Izeba Carmen erretiratuta daude eta mota horretakoak. Hauxe gaurko ikasgaia lagunok, zuek badakizue ezta? Honekin edo harekin, baina egin.